jasa zegoenean eta albetxean nondenean entzerratuta, zu gogoratze hartzea zenik nire gertuta. Entzerratu da nonden. Ninean, laugarren hilabetean ordun, baina konfinamendua azarri zuten ero, pixka pandemian inguruko albisteak larritzen hasi zuen egon, ez? Kaixo, Nora, zer moduz? Hola. Oh, zer guapa zauden. Eta utxalua bukaeran da, gure emergentzitatetan formatzen hasi ziren. Koronavirusa zegoenean eta etxean geundenean entzerratuta, zu gogoratze altzea, zeinekin egiten? Entzerratuta. Entzerratuta geunden. Eta zeinekin egiten zenituen zu lanak? Zeinekin, Maikia? Teacher mom. Teacher mom? Teacher mom. Amatxokin, baiet? Eta koeta. Amatxo teacher, bai. Eta koeta. Nola hilko da koronavirus? Nola hilko da koronavirus? Txau, eta koeta. Koetean jungo da? Etxera. Etxera, bere etxera, noa. Farfare guai. Koete egan. Egan. Eta gero? Three, two, one, one. Go! Go! Disappear. Boom! Aio. Looks like a... Zuk nondok ezu koronavirus margotuta lakutsiko diezu? Bai. Gero da oso autodidakta Luken. Eta orduan... bideo asko jartzen zituen beak COVID-aren ingurukoak. Eta asko ikasi du horrekin. Emozionalki oso gogorra izan zen. Ez bakarrik Lukenen errutinak... autismoa daukaten umeak behar dute behaien bizitza estrukturauta dukitzea. Ez? Eta urte asko eramaten du autismoa daukaten umeak, bueno, behintzat Lukenen kasuan, egotanak ez dira berdinak izango, asko kostatu zitzaien ulertzea bizitzak eta arau sozialak zertziren eta horren barruan integratzea. Orduan, bat batean orako eten bat edukitzea behaien bizitzan, bera, izan zen oso... flash bat bezala berarentzako. Beste belde batetik bildurra geneukan, zeren esaten genuen, umea gaixotzen bazaigu, zer? Ospitalean bakarrik egongo da? Osa, bildurtuta, osa, bildurra hundia geneuken, zeren ez genekien osakidatzen ze protokolo zuen horrelako egoeratako, eta entzuten genuena zan, bakarrik zegoela, jendea gaixo zegoena. Eta bildurra handia ematen zegoen, eta bi gurasoa gaixotzen bagara, zein zaituko du gure semea. Zeren gara, ez da bakarrik aitona amonak edo ezin direla etorri zaintzea, baizik eta pertsona espezializatu bat behar du zaintzeko, bere beharrak ezagutzen dituena ondo. Umeak ez irtetzea kalea, bagenekien ekarriko zuela neke bat. Agian lehenengo bi egunetan, hiru egunetan aurrera eramango genuela, baina bagenekin atzeraka kontu bat zala. Bagenekin egunak zenbatuta geneuzkela eta azkenean eztanda ingo zuela umeak. Eta bildurra handia ematen zigun krisisak eukitzea. Krisisak oso gogorrak izan daitezke. Orduan bildurra handia genuken guretzako oksigenatzea irtetzea eta buelta bat ematea eta bidez bizitzako errutina berri horietan sartzea papasire bat egingo duzu eta hori eukitzea oso garrantzitsu izan. Batzuetan bai ukitzen genuen sentsazioa pixkat eskusa bezala ikusten zula kanpoko jendeak, ez? Eta karo, bazegoen aholako tensioa, ez? Eta ez genuen nahi bat jendeak pentsatzea umea ibiltzen genuela eskusa bezala geu irtetzeko. Geuk adibidez erabaki genuen beti pertsona batek aterako zuela, beti igual antzeko bidea egingo genuela, eta gero etzan erresa izan sozialki ere, ba guri ez zitzaigun pasatu, inoiz ez genuen inungo arazorik eduki, baina guri inguruko jendeak arazoak eduki ditu. Balkoietatik jendea buiaka, liskarrak, zatizuek bai eta gu ez, eta ez zan nahi erresa izan. Gogoratzen ez egun batean zegoela hor terrazan da, nondago umea eta terrazan zintzilek eta lagunak etorri etxera, osea, zan gauza asko galdu dituzte terapiak, logopedak, gutako gu suertea askoiti guretzako mi aldiz esate dugu eta guk marea urdinan ametsa aurrera atera genuenean eta askoitik eman zigun dana eta jarritzen dute ematen. Orain dela 15 egun eduki genuen beste ekitaldi bat herri mailan oso babestuta sentitzea.
nineon laugarren hilabetean aurdun, baia konfinamendua ezarri zutenean edo pixkat pandemian inguruko albisteak larritzen hasi zianien, ez? Ordura arte entzutezan, bueno, ba, Txinan eta urruti eta bar, baina jaunetan konturatu ginean, ostras, hemen dao eta larria da, eta egunerokoan eragingo dugu, ba, klaro, hasieran da ez jakintasuna. Zu galdera pila badazkazu, bestela ere galdera pila badazkazu, lehenbizikoa aldiz aurduan zaudenean zure gorputzean gauza arraro pila bat gertatzen nahi dialako. Eta gainera, ba, lehenengo kezka zan, joe, transmisio vertikala deitzen den hori emate dote zan edo ez. Egun batetik bestera, osasun publikoan murriztu zianez zerbitzuak minimora, ba, aurdunekiko arreta ere, ba, bueno, bestelako osasun zerbitzuen mailan edo jartze denez, ba, bueno, osasun zentroan berdan jasotze dezulako, ez? Hilabetean behin emaginarekin eta hilabetean behin ginekologoakin. Ba, hor ere guk sufritu genituen murrizketak eta ba, nik uste dut martxotik aurrera edo apiriletik aurrera nik emagina ez nuen gehiago ikusi fisikoki, ez? Hilabetean behin telefonoz deitzen zian eta nik uste dut zailena edo hori izan zala, ez? Ez izatea, ba, gainera ansiedade xente sortzezun garai baten, ez? Ansiedade kanpotik, ansiedade barrutik, etxe barruan harrapatuta, esatez izuten, ariketa fisikoa inbehar dezu ordu negon, da, baka, 45 metro karratuko etxe baten, bariketa fisikoa, ba, bueno, altzan egitezan. Egoera oso desorekatuei eman ziola bide horrek, esan egin, baliabideak zeuzkanak, ba, nolabait topatu zuen bidea, ez? Baliabide ekonomikoak alde batetik, asko jo nulako ba, zentro pribatutara. Nik adibidez, ba, bueno, aurdun aldiko bukaerako prestakuntza, bai fisikoa eta bai erditzerako prestakuntza hori, ba, Osakidetzak ez zitunez ikastaroak eskaintzen, nik azkenean pribatutik iten bukatu nuen, ez? Behar bada beste egoera baten ez nuke joko pribatura. Eta nik uste dut guzti honen azpilan ere badaola beste galdera bat, eta da zenbateraino aurdunaldiak bereziki, bueno, normalak baldin badia eta ondo baldin badoaz, zenbateraino egon behar duten osasun sistema, gaixotasunak tratatzen dituen osasun sistema horren menpe, ez? Seguroen ikasu gehienetan etzan beharrezkoa ere, edo zerbitzu horiek eman zitezkeen osasun zentrotik kanpo, eta ondorioz ez genuke alako arriskurik hartuko, ez? Toki horietara juten. Aurdun negon bitartean, ez dakit oraindik jarraitzen duten iten, baina bazegon Osakidetzan aurdunaldiko depresioak detektatzeko horrelako programa bat martxan. Eta aurdun nolabait sistematikoki denoi galdetze ziguten, baina azken aldian triste sentitu ginen edo angustiarik sentitu genuen edo horrela, ez? Galdetze zizuten tono baten ITV-a pasatzen nahiko baldin bazinen bezala, ez? Ba, pixuakin eta tensioakin batera, bueno, eta sentitu dezu tristeziarik azkenago amagostegunetan edo angustiarik. Claro, nien egon telefonoan esaten hon, ze nahi dute erantzutea, angustia, noski baietz, etxean harrapatuta gaude, ezin dugu atera eta inorrek ez dugu esaten noiz arte. Ja, bestela ere erditzei buruz izugarrizko beldur historia kontatzen dizkizute, eta horiek ikasita dauzkagu, ez? Eta gainera COVID-ari buruzko beldur historiak ere gehitzen zaizkio. Orduan, claro, zure erditzerako mentalizatzen ari zaren momentuan ez duzu egiten ba, animotik edo gogotik, pozetik, ausardiatik, baizik eta neurri handi baten, ba, seguruenik beldurretik, ez? Eta horrek ere aldi berean blokeatzen zaitu eta tresnak kentzen dizkizu horri aurre egiteko. Erditzeko momentuan bertan, nik uste dut gauzak ja ospitalean oso ondo egiten zituztela gauzak. Nik uste dut baietz. Uste dut ospitalean hartzen zituzten neurriak beharrezkoak ziala eta aldi berean ba bueno, ba erditze osasuntsu, ez dakit, zoriontsu eta ez ba nahi genuna bezalako baterako baliabideak izan genitun. Ba gaia da ba bueno, muxukoa jarrita, ez? Erditu behar izan genuen. Baina bueno, hori momentu hortan oso sekundario bihurtu zen. Eta nik uste dut benetan eskubideak dianak, ez, edozein momentutan ba, lagunduta egoteko, informazioa jasotzeko eta bar hori dana gure kasuan bete zen.
Kaixo, Nora, ze moduz? Hola. Oh, ze guapa zauden. Ze guapa zauden. Gertu ongo bazeinake, ai, hartuko nizuk eta besarka batzuk emango nizuk, musu batzuk. Oso guapa zaude. Nun dituzu zure ume txok? Horti da biltza. Hor da biltzate? Bai. Bueno, etxetik aizia itxen lanak. Gaur jaigen euken hemen zalako urte zar, urte berria, baliko urte berria, atzo zan ez duna. Ah, bai. Atzo egun isila zan eta hurrengo guna jaizia. Osak urte berria, jolin. Atrasatota zabiltzate zuek, eh? 1943 garren urtea, aurte. Jesus, bale, bale. Bueno, bueno. Estamos... Eh? Hobeto xeo, bai, hobeto nao. Piskat indarra hartzen egin, hain naiz eta eman ziten palizearrarek, baino... Bueno, urdun ez nintzen enteratu zatikan, oso errez pasan, turun, baino, gero... A ber, noiz ikusten gean da berriz noiz juntatzen gean, Nora? Baukago gua. Ze urte luzea izan da nau. Eta urten ez dakit posible izangoan udaran nahiko lan. Nahi zen duzu, udaran etorri baino, eh? Dakit, zertan izangoan. Bai, aztu ingo zaiku, bat abesten arpegia eta dena. Bai, hoxe. Eskerrak honi, eh? Bai, bai. Zainak esango lizke, eh? Laro gai urtekin ikasiko zinetan. Bai. Lengo urten, ez nekin, ezer, bueno, ez nu pentsatzen, apirilean kumplitu nituen non laro urte eta urduan ekarri zieten hau eta nik esan nian, ni ezin de eta hau ikasi, eta, bueno, pues behi da, guain ejar, konetatu nahi zugin, behi da. Bai, leheno laiko lan beste telefonoakin, abi da, zehaztari ikasi, senyor. Bai, dakizu. Gaztea gehan nian daukagu, burua erresiago sartzen da, baina sartuta gero kosta egiten da. Beti esateit alabak, arantxik esateit. Bai, beti errepetitzen ama, bai, esan dizu, pa, esan dizu, baina. Bai, baina ez zai gelditzen buruan eta ze ingo dut. Bai, bai. Bueno, Nora? Bai. Bai. Juneke ordu bitan odauke trena eta bazkaldu ingo dugu guain eta... Oso dolor hori nizu. Musu bat eta besarka hundi bat, eh? Bai, bai. Besarka hundi bat. Bai, zain du. Bai, zude bai. Agur, agur bihotza. Arrilean lehenengo notizik iritsi zian txinaldeen zerbait bat zehola, eta otxaila bukaeran ja gure emergentzitatikan formatzen hasi zian. Gero martxo erdialdean zainketa intentsibotako profesional batzuk atea zuten ja plan de kontingentzia deitzen zana, ez? Ordura artela zain nontzatzen duen, bueno, gripe bat izango da, pasatuko deu, estazionala da eta kitxo. Baina ura irakurri nunean esan, ai ama, datorrena da katastrofe. Osa, niretzako izan zen, eta ia hor beldurtu nintzen. Horatzen naiz, gure lankide batek deituzula, bueno, intzun deialdi bat bezala esaten, kriston kolapsatuta gauden, mesedez, norbait etortzen. Eta nigo horatzen naiz, hartu nolako txea eta laguntzea jo nintzala. Hartu, telefonoa, eta zezeon, jende pila bat, hasi zen aia sintomekin. Kalentura, estula, enaiz ondo sentitzen, pila bat. Eta beste aldetikan ambulantziko lana, ez? Medikalizatu bezala juten zinean eta etzenekin zerta juten zinean. Etzenekin koronavirusa zen, katarroa zen, arnaz estu bat normala zen, eta ikusten zenu juten zinala pixka bat, gaina materiala gabe. Zuri aurkeztu dizute material bat, erabiltzeko koronavirusan aurren, eta guk momentu hortan ez zekagun material hori oraindik.
martxoak 18 gaueko txanda batean, ja, ni uste laugarren txanda zala, 12 ordukoa jarraian iten una, ze eske lanpila bat zeon, eta horrei erantzuteko, ba, laugarren txanda, 12 ordukoa, nire lankide bat etorri zen lanea, eta etzan ondo aurkitzen. Baina, bueno, guk etzekin, ez genuen pentsatzen, koronavirusa izango zala, eske, ez genuen pentsatzen. Larri aldita eraman genuen, eta PCR bat egin zioten, eta positibo. Ordu nik, banekin, nire kutsatuta neola. Sintoma guztiak eukin ditu. Genuen estula, kalentura hogeita hiru egunetan, berakoak, bertigoak, bueno, danetik eukin. Ezken hilabete honitzen, mejoratu honitzen, eta mantziaten apirila erdialdean ja, PCR-a errepikatu ziaten, negatibo eman nun, eta alta eman ziaten. Gaur da egunan ere senarrak ez du nahi, ez du itzein nahi. Horrei buruz, nik batzutan esan bitu, urte bete, ez den nahi itzein. Ez nahi, zer jakin oso gaizki pasatu zuen, bakit oso gaizki pasatu zula. Ze ni ez nintzen hobetzen, goratzen nahi zaurre ontzala, aste batzuk, eske azkenean hilabete osoa da. Eta jaikitzen nintzen berriro kalentura, berriro kalentura. Nire alaba txikia ontzan nire gurasokin hilabete osoa. Bueno, urruti, keskak, nola dongo dia. Bueltatu nintzanean, ere bai gogorra lan aldetik, ez? Jendea oso gaizki pasatzen, familiak oso gaizki pasatzen, jendean sufrimendu hori behin eta berriz ikusten, eta ikusten batzutan gizarteak ez duela ondo erantzuten. Maiatzetik aurrera ezin ditzen lanean, zainketa intentsibotan, ere espezialitatea hori da, eta egia esan da, hor bizi izan dian gauzak oso oso gogorrak izan dira. Guk behitu lan, nik 5 urte egin ditun lana zainketa intentsibotan, ez? Baina hau, Hemen gertatu dana izan da, egia esan da, batzutan ezin da ez da konta. Osea, ze sufrimendu eraman duen jendeak, familiak batez ere, kristona. Hori izan da, gogorrena guretzako profesional bezala. Jendea oso gaizki dago, ez dauka esperantza, ez dauka... Baina horrei buelta eman behar diogu. Esan edo, bueno, gauza bat da ez dakigu zen bat iraungo du, baina bueno, bakunak hor daude. Honek asko afetatutzen du, asko, asko. Ezke bakarrik egotea eta ezke lau paretakin. Seguruenik orain etorriko dela garai bat, jendean osasun psikologikoa begiratu beharko zaiona, ez? Eta horrez, ez nuke esango bakarrikan izan ginenik, ba, bueno, momentu horretan bereziki gora vulnerablean geunden denok, baina badago jende bat bizitza guztian dagoena gora vulnerablean. Ba, agian orain dela momentua, ez? Reflexio batzuk egiteko eta hortako ba hemen gaudela, prest familiak.